Guztiok emozionen menpe gaude. Emozioak gure bizitza gidatzen dute. Nork pentsatuko zuen emozioak hainbesteko eragina izan ditzaketela egun arrunt batean? Kaixo, ni postasuna naiz, eta unikorniak eta txokolatezko izoskia gustoko ditut. Hi. Zuek ere gustoko dituzu, ezta? Ainoaren gogorapen guztiak alaiak izatea nahi dut. Kaixo, ni tristura naiz, eta arazoei aurre egiteko negar egiten dut. Kaixo, ni haserrea naiz, eta egunero kezaka ibiltzen naiz. Kaixo, ni beldura naiz, eta... Bu! Ai, ene Marie, me katxiz la porreta, zenbat alditan esan behar dizut. Niri ez eman alako ezustekorik. Tira, ez izanen kakatia. Egunon, Ainoren nervio sistema eta emozioen kontrolen aktualizazio berria ekartzen dizuet. Jarraian, Ainoa 7.0 bertsioa kontrolatzeko aginte instrukzioak azalduko dizkizuet. Mesedez, erregon zaitezte eta arretatsuak izan aipaturiko aginteak erabiltzerakoan. Juhu! Aginte berriak! Ai, ez gara kontrolatzeko gai izango. Eta ukabilkada hirukoitzaren funtzioa erabili dezaket? Aktualizazio berria benetan gau ez da nire eguna. Izeldu! Bat, Ainoa 7.0 bertsioa kontrolatzeko aginte manduak hauek dira. 2. Ainoa 7.0 bertsioa itzaltzeko on-off botoia sakatu. 3. Volumena igotzeko eta jaisteko 2 botoi hauek erabili. Salala, riki, salala, riki, tutxandan paraka. 4. Aurrera atxena, eskuina eskerra. Eta bezarkadaket mateko botoia non dago? Eta non dago negar egitekoa? Bezarkadak ni, negar egin bu. Guazen garrantzitsua galetzari. Non dagozteak eta ukabilkadak emateko botoia. Jaia! Beno, instrukzio guztiak liburu honetan dituzue. Horreak falta izan dituzu, Aktualizazio berria instrukzioak munduaren amaiera hurbiltzen ari da. Egon lasai, bizitza polita da. Pink flower power, lari. Tira, ni banoa. Eta kontuz arrisku botoiarekin. Botoi hau sakatzean Ainoa deskontrolatuta egongo da eta heldu baten laguntza beharko du.
Gaur asteazkena, eskolara. Honek dibortzazio usaina dauka, ez dut begiratu nahi. Gau ez da nire eguna. Egon lasai, eztabaidatxo txikia da. Ostika da, pumba, pumba! Ukabilkada bikoitza, Denon lasaitzen saiatuko gara, eta aupa unikorniak! Uste dut gau nire tokatzen zaidala Ainoaren aginteak eramatea. Kaixo, zelan nahi noa? Bueno, ondo esan behar... Zer gertatu zaizu ba? hona hemen auzoko kuskusierren erregina. Nire gurasoak eztabaidatzen ikusi ditut eta txarren asumatzen dut. Benetan, dibortziatuko dira? Neskak, zer gertatzen zaizue? Haiene, harrapatu gaitu, guazen hemendik, ies egin dezagun. Ainoaren gurasoak dibortziatuko dira. Irene! Emaia zen muturreko bat, mesedez. Orain andereño bego lagunduko digu. Nahi duzu honetaz hitz egitea? Bueno... zelako kaka zaharra. Baina ez pasatu hobea da, horrela bi etxe, bi logela, opari gehiago, bi ama, bi aita izango ditu. Gurasoak banatzen direnean seme alabak ondo egoteko eta eztabaidak ez ikusteko da, eta... Utzi dozen gaiza esateari, Ainoa oso larrituta egongo da. Gaur egun honetako egoerak ematen dira eta seme alabak oso txarto pasatzen dute. Ikaskedak garenez gure laguntza beharko du. Kokotera nago, denok iritzia ematen, baina inork ez dio laguntzen. Beno, behintzat zeo zer egiten ari dira. Guk ezin dugu zer egin. Puf, zelako bizitza nirea. Nola, ezin dugu zer egin? Ez dute funtzionaten! Ainoa, zer gertatzen zaizu? Ezer, utzi dazu bakean. Ainoa, gertatzen zaizun guztia kontatu aldidazu. Gainera, ama eta nirekin zerikusia dauka, ezta?
Goizean eztabaidatzen ikusi zaituzten eta beno pentsatu dut dibortziatuko zaretela. Ainhoa, badakizu zenbat maite zaituztedan, batzuetan helduen artean kontrako iritziak sortzen dira, baina horrek ez du esan nahi ama eta biok dibortziatuko garenik. Baina nire lagunen gurasoak dibortziatzen dira eztabaidak izateagatik. Tamalez, hori kasu batzuetan gertatzen da, noriakin zer gertatuko den? Ikusten duzue, emozioek funtzio ezberdinak betetzen ditugu pertsona guztien erabakietan. Balduta sentitzen garenean beti izango ditugu maitea gaituzten pertsonak bidean laguntzeko. Etortzen diren egoerak onak ala txarrak diren. Go and take